Ipar Euskal Herrian bizitegi atzematea burua ustea da. Ez da gauza berria, baina gero eta gaitzagoa da. 1968 urtean, bizilekoen 12% ziren bigarren egoitzak. Egun behitz 21%raino heldu da kopuru hori. Denbora tarte horretan, kostaldean horien kopurua 15% izatetik 26% izatera pastu da. Egoera ezin jasana da. Beste alojetan, aldiz, lujaldeak jakindu konponbideak atzematen, mundualizazioaren eta globalizazioaren aintzinean, bere nortasuna baieztatzen jarraitzeko. Bada garaia, biztanlei bizitegia bermatzeko konponbidea proposatzeko. Larrialdi honen aintzinean sortu da Etxalde. Bakoitzari hemen bizi eta lan egiteko parada mateko. Ondare kolektibo bat osatu behar da. Osatze hori 2007an hasi zen. Etxalde elkarteak 2 eraikin erosi zituen orduan Maulen, mailegu bati esker. Hori esker, 6 bizileku, 9 garaje eta elkarte lokal bat eman ziren alokairuan. Bizilekoen krisia areagotu denez, pandemiaren ondorioz besteak beste, Etxalde, IKSK, Interes Kolektiboko Sozietate Kooperatibo gisa antolatu da. Proiektuarekin loturiko eragileak bateratzeko. Gure eslogan berria, ez alokatzaile, ez jabe, denak biztanle. Gaurtik, Etxalde bizitegien bila dabil. Haien erabilera biztanle izanen direna iguzteko. Biztanle izan litezkenak, lujaldean duten denboraren arabera hautatzen dira, eta diru sartze apalenak dituztenei lehentasuna emanez. Ondasunak zaintzen eta ondokoaren autuan parte hartzen dute. Etxalde, abenturaren garapenaren eragile dira. Gure urraspidea bururatzera heldadin, ondare kolektibo bat sortu behar dugu ondasun anitzen, doaintzen eta erosketen bidez. Etxalde kide egin zaitez, ororentzako bizileku baten alde. Nola, honako hauek egin ditzakezu. Doaintza edo jarauspen bat egin. Proiektu parte hartzailetan esku hartuz, egitura urririk lagunduz. Zure beharra dugu lujaldeari zentzua mateko behitz eta bizilekua behitz kontrolatzeko Euskal Herrian. Etxalde, eredu behitzailea lujalde orotan edaliteke eta edatu beharko litzateke. Etxalde, ez alokatzaile, ez jabe, denak biztanle.